my name ring through the whole P now. I'm wild, you niggas know my style, you niggas know my style. I come through, rob niggas on a humble, cause they respect what the gun do. Cause I'm the type that'll catch you on your front stoop. I used to rob niggas in school, in the lunchroom. A rumble was nothing to me. I used to... Itxaski aurten, tope zitzok. Itxaski, tope zitzok! Aurten itxaski, tope zitzok. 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 Beno, hemen ditu Deniz Aramburu eta Pablo Aramburu, aurtengo bi fitxaketa garrantzitsu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, aurten itxaski taldean jokatuko duzue. Zelan ikusten duzue itxaski taldea aurtengo temporadarako? Ez egia da, lehenko mejorazio animazio nahiko izango eta nire ustez gure helburua izango kopako finale iriztia. Irabazia animazioko beto, eta seguru irabaziongo jaula gainea, así que... Arki. Tope zitzok. Hemen gaude, Oier Arantzabalekin, itxaskiko kapitaina dugu. Arratsaldeon. Ezaguna da. Arratsaldeon, Oier. Arratsaldeon, bai. Bueno, aurten itxaski... Tope zitzok. Tope zitzok, aurten itxaski tope zitzok. Zeraki nuen taldeko lema hori izatea aurten, eta azkenean... Azkenean lema hori aukeratu dugu, ez? Eta, bueno, aurtengo helburuak ez dakit zein diren, baina aurki hau bezala onderatzea ez behintzat, ezta? Ez, aurtengo helburuak garbiak dira, ez? Aurtengo helburu nagusia kopa garaipena lortzea da, eta alba da liga, liga ere ez dugu ligara klasifikatu ezkero, ez gara atzera joango, ez? Liga edo kopa, nire helburuetako bat horietako bat izango litzateke. Bueno, eta koparekin zer egingo zenukete? Lehenik eta behin afaria, ez? Afaria eta Inigori eskatu kopa lixibaz betetzeko, ez? Aurten itxaski, tope zitzok. Itxaski, tope zitzok. Itxaski eta tope. Aurten itxaski, tope zitzok. Vale, Aurten, itxaski, tope zitzok. Tope zitzok. Tope zitzok. bueno. Ardezagun gogor
galdu